تلك قضية وتلك قضية كيف تكون ملاكا أبيض Palestina, Rafa, Donostiako azalera berdinean milaka eta milaka pertsona hortxe preso. Bertan 600.000 haur baino gehiago genozidioa izugarria. Eta honen aurrean zer? Bakoitzak ahal duena, gertuan duguna eta egunerokoan egunerokoa. Ez baita aitzakia holokaustua, supremazia zuria eta sionismoa, apartheida gauzatzen ari da Palestinan. Eta kito. Baina, txanponaren beste aldean edo badagoela erresistentziak eta alternatibak artikulatzeko indarra, greba feminista orokor batetik gatoz. Mugimendu feministak erakutsi du bai sujetu ezberdinen, bai borroka ezberdinen arteko artikulazioak egiteko gai dela, konfluentzia espazioak eraiki dira 2023an, eta zentzu horretan ere borrokarako grinez eta esperantzaz ere bai. Zaintza sistemaren greba orokorrak aldarri bat jarri zuen, hortxe puntu bat eta Euskal Herriko mugimendu feministak protagonismoa hartu zuen. 2023an txostena eta 2024an ere bidean da. Kizkitza Gilde San Vicente eta Lore Agirre. Gabon, talaia feministatik Gabon. Ongi etorri, lehenik eta behin eta kokatzen hasteko. Askok badakigu, noski egiten duzuen lana eta zeintzu zareten, baina hasi gaitezen hitz egiten. Zeintzu zarete eta zer da egiten duzuen lana ez dela gutxi. Talaia da, esango nuke nolabait bi ardatz ideologikotan oinarritzen den topagune bat esango nuke. Ez da ezer egituratua edo ez da ezer ordezkatzera datorrena edo nolabait beste mugimendu batzuetan militatzen edo lanean gabiltzan jendeen topagune bat. Bi oinarri esan dut. Oinarria da pixka bat subiranotasuna, estatugintza eta bigarrena feminismoa. Orduan, bi horien arteko uztarketa Euskal Herrira, errealitatera ekarrita, nola egin diteken, nola egin beharko litzateken, da nolabait egin ala ikasten ari garen leku bada, ez? Estatu eta generoaren arteko lotura ez da berria, esan edo Yuval Davis eta ikerlari askok esan izan dute, ez da, estatu guztiek generoa dute. Eta estatuaren bideko prozesu guztiek ere bai, edo nazio guztiek generoa dute. Generoaren ulerkera jakin baten gainean eraikitzen dira, ez? Eta, hemen ere horrela gertatzen da. Orduan gure galdera da nola egin beharko genuke estatu feminista baterako prozesu horretan, edo bokazio horretan nola egin beharko genuke generoaren beste modu batez generoa bera beste modu batez ulertzeko, txertatzeko, eta ikusteko estatuak duen genero hori, momentu honetan guk bizi ditugun bi estatuek eta Europakoek eta gure mendebaldeko estatuek erabate patriarkalak eta heteropatriarkala dira. Horrek esan nahi du, horrek eragiten dula generoaren irudi jakin batean, maskulinitatea eta feminitatearen kontzeptuan harreman asimetriko eta esplotazioazkoa sortzen direla, eta hori ikusten dela ekonomia politiketan, familia politiketan, hezkuntza sisteman, osasun gintzan, guztira, adar guztietan aplikatzen den genero oinarrizko zera bada. Ez orduan, hortik abiatuta. Euskal Herrian gaur guk hemen estatu feminista baten bidean
zeri begiratu behar dugu, zeri erreparatu behar dugu, hobeto gaude, okerro gaude, zer ari gara hobeto egiten, zer aldatu beharko litzateke, nola ulertu behar dira gauzak, bai? Eta hori da pixka bat, talaiak, ambizio bezala jarri duen lana eta hasi gara egiten, pixka bat, errealitateari begira, bai? Orduan, goazen hartzea, Euskal Herrian, demagun, 23an gertatu diren gauzak, eta horiei goazen, azterketa feminista bat botatzera, ez? Azterketa bat, eta guazen galdera horiek. Zer ateratzen da hor? Zer ateratzen da hor, ez? Eta hori da ariketa. 2023ko txostena, oantxe esan duzun bezala, hortxe atera dituzu gauza batzuk eta galdera horiei erantzuna ematea, ez da? Zer moduzko balantzea, 2024a ikusita ere, badira gauzak, baina 2023ko balantzea nola laburbilduko zenuke Kizkitza? Bueno, lehenengo nahi dut pixkat osatu, bai? Loreak esan duena, nik uste dut, Loreak aipatzen duen bezala, gure helburua bada nahiko ambiziosoa, ez? Da alde batetik halako, kosmobizio partekatu bat eraiki esparru ezberdinetan, gauden feminista, independentista eta soberanisten artean, baina nera berean ekarpen bat egitea Euskal Herriari eta Euskal Herriak egin behar duen ibilbideari, ez? Eta orduan ekarpen hori bada, saiatu gaitezen pixkanaka, estatu feminista bat marrazten, irudikatzen, eta egin behar dugun ibilbide hori edukiz betetzen, ez? Eta orduan nik uste dut hor aukera ezberdinak bagenituen mahai gainean, ez? Nola afrontatu eztabaida hori, jakinda Loreak esan duen bezala gu ez garela antolakunde bat. Alderantziz, izaten ari da, esperientzia bat oso aberazgarria, oso esparru ezberdinetatik gatozen feminista garelako, eta elkar errekonozimentu bat eraikitzen ari delako, feminismoa askotan oso ikuspegi zurrun batetik ulertu dugulako, praktika feminista izango alitz bakarrik, mugimendu feminista autonomoan egiten den hori eta gure ustez, eta Loreak planteatu duen logikari jarraituta, praktika feminista esparru guztietatik egin beharra eta egiten da, eta Euskal Herrian egiten da gainera. Orduan iruditzen zitzaigun, eta galderari erantzute, kosmobizio hori eraikitzeko eta pizkanaka ere elikatzeko ibilbide hori, eta Euskal Herriko jendartean eta panorama politikoan urtero gai hau kokatzeko edo galdera hori egiteko bitarteko bat izan zitekela urtero koiuntura azterketa bat egitea. Eta koiuntura azterketa horretan ikustea zer den gertatu dena, bai? Zer den gertatu hori, guk aukeratu ditugu gertakari batzuk, arrazoi ezberdinengatik, gero nahi baldin mauzu sartuko gara, irizpi ezberdinak izan ditugu gertakariak aukeratzerakoan, eta ikusi gertakari horiek ze inpaktoa duten emakumeongan eta ze inpaktoa duten patriarkatua sustengatzen duten egitura eta logika horietan, ez? Baina ez hori bakarri, baizik eta saiakera egiten ari gara, inpaktoa zarago aztertzeko ze aldagaia, norantza begiratu beharko genuke, ze hitzaz argia daude, ze proposamenak egin ditzazkegun guk, gertaera horiek azaltzen duten fenomenoetan eragiteko transizio feministaren ikuspegitik, ez? Eta orduan guk oso kontziente gara, helburua oso ambiziosoa dela eta ibilbidea egiten ari gara, ez? 2023ari begira, eta osatuzuk, Lorea. Nik esango nuke 2023ak erakutsi dizkigula nagusiki bi elementu, ez? Alde batetik, azkenengo hamarkada honetan ematen ari den sistema ekonomiko eta patriarkalaren berrantolaketa horretan atzera egin dugula, emakumeon ongizatean atzera egin dugula, eta gero sartu gaitezke, baina guk 3 elementu azpimarratzen ditugu, alde batetik inflazioaren igoerak, eta inflazioaren igoera gehiago ulertuta bizitzaren prekarizazioan egiten ari den jauzia, eta gero sartu gaitezke horretan. Bestetik egonda indarkeria simboliko eta indarkeria fisikoen areagotze bat, eta gu detektatu dugu ere reakzio bat. Nagusiki feminismoa izaten ari den gorakada, iniziatiba, audientziaren aurrean, eta feminismoa eta ezkerrekoa eta Euskal Herriko dinamika politikoa ere ekarri du
reakzio bat, ondo aztertu behar duguna, reakzio bat evidentea dena euskeraren normalizazioaren kontrako oldarraldian, reakzio bat feminismoa lortzen ari duen audientziaren aurrean, zenbait sektoretan nabaritzen ari garena, eta hori aztertzeko dugun gai bat, baina hiru elementu horiek egongo liratezke. Eta berriz, bai detektatu ditugu tendentzia positiboak, eta hori da gure gogoetaren abia puntua, greba feminista batetik gatoz. Greba feminista batetik gatoz. Beraz, eta greba feminista bat, gainera, Euskal Herria margotu duena, eta emakumeon azkapen prozesuan ezinbestekoa den aldagai batean azentoa jarri duena. Zeren bukaeran zaintzetaz hitz egitea, da lanaren sexu banaketaz hitz egitea, da zaintzaren antolaketa sozialerako ordenuz hitz egitea da, sistema bera impugnatzeko, beraz, gauza batzuk, tendentzia batzuk txarra eta tendentzia batzuk positiboak, nik esan nuke. Bai, pixka bat, hori pentsatzekoa zen, ez da? Osa, nolabait, erreakzio, kontraerreakzio horiek ikusten dira oso garbi, ez? Eta, nolabait, talkan dauden bi kosmobizio edo bi mundu ikuskera dira azken finean, ez? Eta egia da, feminismoak eta feminismoaren pentsakera bere aniztasunean aurrera egin ahala edo jendea mobilizatu ahala gertatzen dena pixka bat metastasiaren zera hori, ez da, rekonponitzen da pixka bat patriarkatua eta berriro indar hartzen du beste, ez, batzutan gainera modu disimuluan bezala, ez, baina ez gara hori, ez, baina, ez, eta nik uste importantea da, Kizkitzak esan duna eta gehituko nuke gero, aukeratu ditugun gaietan eta ikusten da, sarri pentsatzen da feminismoak, hau, ideia zarkitua da, ez, baina adibidez, estatu feminista baterako prozesu batean zer pentsatu, zer ikertu ematen du oso argiki emakumei eragiten dien errealitatetan oinarrituko garela, ez? Eta gure ambizioa da orokorra izatea, ez? Orduan hitzen liteke edozein gaitaz, eta euki nolabait generoaren eta feminismoaren aldagaia betaurrekoa jarrita zer gertatzen den ikusteko, ez? Horregatik, klima aldaketaz hitzen daiteke, eta hitzen daiteke euskararen egoeraz, edo, ez? Nolabait, gauza bada, bagoaz pentsamendu bat edo kosmobizio bat eraikitzen baita ere. Osa, guretzako ere, neurri batean, zapaldu ez ditugun lurrak dira. Eta bagoaz bidea egiten da pentsatzen betaurreko horiekin zer esan daiteke honen gainean. Zer gertatzen da sakonean horrez. Eta esan dezuna gertakarien ingurun, orain ari zinen ere pixkat hortaz, pixkat kurun batetara iritsi hartzaretela, ez da, ze gertakarik, esan duzuan bezala, esparru desberdinetako eta hori da, berazgarriena hainbat emakume zaudetela. Esaiazue, gertakari bat hartu jazue eta esan bi hitzetan jendeak ulertzeko, ez da, zer dan gertakari bat eta nola egin galdera horiek eta nola saiatu erantzun hori ematen? Nik aipatuko errexena zaidana, ez? Hartu genuen hizkuntza auzia, adibidez, pixka bat 23 izan delako. Albistea edo oldarraldiaren areagotzea, ez? Ezer berririk izan gabe, oldarraldi orokorra eta bereziki judizialean hartzen duena forma zehatza, albiste moduan edo, ez? Orduan da, horren aurrean begirada feministatik zer esan liteke? Zer esaten digu gure gizarte patriarkal honen ardatz eta erroetaz? Horre aplikatzen dira? Horre ze pentsamendu dago horren azpian, ez? Eta, hori izan da gure ariketa, ez? Eta horre, gure txostenean badago esaldi bat, ez? Azken finean, demagun eraso sexualen edo emakumeen kontrako erasoak eta sarri epaitegietara iristen direnean, ezta? Indarkeria matxistaren kasuak iristen direnean konstatazio oso evidente bat da, seguraski judikatura osoa, nolabait bere oinarriak, bere oinarri fundazionalak eta filosofikoak erabat matxistak eta heteropatriarkala direla. Ez hori badakigu, Iruñeko manadan ikusi genuen lehenengo sententzian zer atera zen, festa giroko besterik etzala izan,
Eta esaten duzuta orduan, euskararen gainean hor bada harremanik, sakonean begirada berdina da, supremazista, heteropatriarkala, matxista, hizkuntzara aplikatzen duzu, hizkuntza nagusi bakarra da, hizkuntza kulto bakarra da, hizkuntza baliagarri eta benetan bizitzeko baliodun bakarra da, eta beste guztiak eskubideak eskatu ahala, euskarak eskubideak eskatu ahala, orduan bihurtzen da nolabait mugaba jarri bertzaion hizkuntza bat, ez. Eta hori berdina gertatzen da, feminismoak emakumeen ahalduntzea edo bilatu ahala, nolabait muga jarri bertzaio, ez. Osea, sakoneko pentsakera eta filosofia berbera da, eta hori aplikatzen da gauza gehiagotan baita ere, ez da. Esan nolabait gure gizartea zaintza zitzen dugu, baina zaintzaren edo ekologiaren, edo hizkuntzen, edo genero aniztasunaren, edo genero disidentziaren aurrean, ze oinarritatik pentsatzen da praktikatzen eta egitura guztiak hori kontrolatzeko sistema dira, hor daude, ez? Orduan, gure ariketa da betaurreko horiekin begiratzea, ez? Badira beste gai batzuk, adibidez prekarizazioarena edo krisi ekonomikoak ekarri duen prekarizazio horrenak, eta hor, genekien bezala, bereziki eragiten die emakumezkoei, ezta? Eta, hori ere, nolabait egin behar da, aztertu eta datuak agerian jarri, eta horren gainean nolabait ze pentsamenduk sustentatzen du hori egin ahal izatea, ze gizarte egiturak eta estatu egiturek permititzen dute hori hola gertatu dadin, emakumeak bereziki prekarizatuak izan daitezen, eta horren aurrean, beste pentsakera bat, eta beste politika bat, eta beste egiteko modu bat proposatu, ez? Adibidez. Eta lotuta azkenengo gaiarekin, ez? Inflazioaren igoera, ez? Nik uste dute lehenengoa saiatu garena da, baina horrekin bezala adibidez indarkeriarekin hartu ditugu, sona mediatiko handia izan duten hiru gertakari eta saiatu gara horiek baliatzen, pixkate indarkeriak den gogoeta orokorrago bat egiteko Euskal Herrian, ez? Baina inflazioarekin dut. Zaten inflazioa evidentea da, zen datuak hemen ditugu, nagusiki horrek ekartzen du bizitzaren garestitze bat, etxe bizitzari dagokionez, elikadurari dagokionez, energiari dagokionez, aztertu dezagun bizitzaren garestitze hori ze prozesuetan kokatzen da, Loreak aipatu duen bezala, prekarizazio eta pobretze prozesu, esango genuke, estruktural batean, horrek ze ondorioak ekartzen dizkion emakumeari eta ze politikak sustengatzen dituzte egoera horiek, ez? Eta nik uste dut hor, saiatu garen eta gogoeta guztietan nabari da, ez? Saiatu ikusten gauzak zergaiti badutela, gauzak ez direla gertatzen berez fenomeno klimatologiko bat direlako, baizik eta finean badirela politika batzuk sustengatzen dituztela. Kasu honetan, zehazki badago, bizitzeko oinarrizko baldintza materialak direnak, eskubideak beharko liratezkena izan, euskararen jakintza bezala, merkatuaren esku usten direla, edo familiaren esku usten direla, eta ez direla kolektibizatzen, edo inflazioaren gaiarekin adibidez, plantan jarri diren politikak enpresa handien eta merkatuaren mesedean jarri dira, eta ikusi besterik ez dago, bizitza prekarizatzen den bitartean, enpresa handien benefiziak nola ari diren emendatzen, ez? Eta nik uste dut, halako gogoetak egin ditugu, beste bi printzipio feminista mantenduta. Printzipio feminista abertzale bat, eta da guk Euskal Herriaren errealitatea ezagutu nahi dugu, bere osotasunean, eta horrek ere bere konplexu dutasuna ekarri du zen. Adibidez, emakumeok erabiltzen inflazioaren, adibide berdineekin jarraituta, inflazioaren ondorio bada, emakumeok burutzen dugun zaintza lan hori, edo doan burutzen dugun lan hori izugarri emendatu dela, baina ezke denboraren erabilaren inguruko datuak azkenak Nafarroan ditugunak dira 2009koak, Ipar Euskal Herrian azkenak dira 2010koak edo 2008koak, ez horitzen, baina gehienez 2010koak eta Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez datu apur batzu bakarri ditugu 2018tik aurrera, ez dago, ez da kontabilitate nazional bat, alako gogoeta batzuk egin alizateko. Ordu nik uste dut hori bada gure gogoetaen elementu bat, eta
Eta bigarrena, feminismoak zer erakusten digu? Feminismoak erakusten digu gogoet errealitatea aztertu behar dela ez bakarrik datu makroekonomikoetatik baizik eta emakumeok eta jendarteak errealitate horiek prozesatzeko eta bizitzeko dituen forma horietatik eta orduan guk adibidez azpimarratu egin dugu hemen badirela esparru guztietan bizitzeko errealitate horiek bizitzeko modu batzuk, baina errealitate horiei aurre egiteko ere estrategia batzuk, superbibentzia eta resilientzia estrategia batzuk, eta horiek guk jarri nahi izan ditugu erdigunean, eta iruditzen zait, da, azterketa feminista egiteko modu bat, nahiko, guretzat nintzen, oso interesgarria, sortatzen ari dena. Zuretzat baterik ez, guretzat ere. Eso ikasten, jartzen dugu gure buruari auzi bat eta galdera bat, ez dut esaten inorrek aurretik ez du nik erantzun, seguru munduan erantzun dutela, holako prozesuak eta gogoetak, bida Palestina baten, edo Irlandan, edo Indian, edo bat daude, ez, nola baite auzi hauek planteatu dituztena, egia da, Euskal Herrian gugeuk gure ezaugarri propioak ditugula, ez da? Eta hoiek kontutan hartuta egiten dugula, eta, pixka bat abertzaletasunetik, ez? Esan nola baite abertzaletasuna eta feminismoaren arteko uztarketa hori nola gertatuko da, nola gertatu behar du, nola ari da gertatzen, ez? Hori da gure espazioaren esango dugu, nola zedarritzen duen ideia, ez? Baina bideak izkitzak esan du gauza, eta netzako ikasi deten gauzetako bat igual da, ez? Gure gizartean ez da, zentroan kapitala dago. Hori da, justifikatzen duna giza jarduera estatalak, individualak, kolektiboak eta guztiak ez kapitala lortu, ez da? Kapitala egin, kapitala sortu, irabazia agian beste batek eramango du, baina kapitala, merkantilizazioa, ez? Araua da, merkatuan gaude. Merkatuan gaude eta basoan gaude. Bakoitzak ez egin dezala ez, eta hori aplikatzen da, berdin krisi ekonomikoan edo berdin zaintzaz pentsatzen dugunean, ez da, zaintzak balio du baldin eta negozioa barin bada, etxe bizitza balio du baldin eta negozioa barin bada. Euskarara ekarrita, euskararen merkantilizazio prozesu bat gertatzen da, ez da gauza bat merkatutik kanpo dagoen eta guztientzako eskubide bezala eskuragarri dagoen. Orduan, badaude kontzeptu batzuk, feminismoak aspalditik da baizkinak, baina ohartze zarela, leku askotan aplikatu daitekela eta hori dela logika, ez? Merkatua eta kapitalaren zentroa. Eta, feminismoak eta azken grebak hori pixka bat hori horren esango dugu bihotzean jo nahi izan dula, ez? Guztion zaintzak erdigunean, hori da erdiguna, kapitala egon da dira inguruan, horren zerbitzura edo, ez? Horrela esan da, pixka bat abstraktu beratu liteke, baina hortara joan barko genuke. Bukaeran Lorea, ekonomia izan dadin bitarteko bat, eta ez helburu bat bere baitan, bai? Egia esan da, ziur pantailaz bestalde daudenak, arretaz hariko direla segitzen, askok ez dutela honen berririk izan, orain arte. Akaso, prekarizazio garai hauetan, denbora ere murriztu zaigun garaiotan, gaiei azterketa egiteko, edota gaiei erreparatzeko askok ere denbora, edo ez daukate, ez dute baliabiderik, hizkuntza muga, tira, garai berezia dira. Uste dut gaur, ekarpentxo bat egingo dugula saio honetan. Banator, gaurkora ekartzeko saiakera batekin. 2023 ari gara, tranpatxo bat egingo dugu. 2024an ziur puntu beltzetako bat izango dela, besteak beste aipatu dugu, ezta? Justizia sistema anitza duguna gainera gure herri honetan. Ipar Euskal Herrian gertatutako azken heriotzak mugitu ditu barrenak, bat baino gehiagorengan badituelako ñabardura ezberdinak, ezta? Akaso bazterkeria egoeran egote zegoen emakume baten heriotza, izen abizenik gabe segitzen duena, baina mahai honetako analisietan atera da Gasteizko heriotza ere ez dagoela hain urrun, Nagore Lafageren prozesua ere nolabete etorri zen gaurkora ere, aurrera begira eta atzera begira jarrita noski, zenolako ebaluazioa, ze jarraipenen barko litzaioke honi, proposamen konkretuetara ere joan barko litzateke,
diskurso punitibistetan erori gabe. Baina zer nolako azterketa egin bartzaio errealitate gordin eta gorpuztu honi. Zer duzu honen inguruan esateko? Donibane Lohitzuneko kasua oso kasu paradigmatikoa da. Itxura baten irudi lezake pixka bat bazterreko egora badela, esan dute marginala eta orduan pentsatu genezake, gutxiengo bati gertatu zaion zerbait izan litekela, o bestelako faktore batzuk badituela, eta nik uste dut hori dela pixka bat iparraldeko judikaturak eta fiskalak eta esate dutena, kontua da, emakume horren kasuan, besteak beste, baina horrekin lotuta babes neurri guztiak faiatu dutela. Erabat. Eta gainaz, esan dut, identifikatuta zegoen emakume bada, ospitaletik pasea zegoen, lehenago ere beste esaiakera batzu sofritu zituen, ez? Orduan, nola sistema batek hortan faia lezaken, hori da bat. Bigarrena da, nola sistema batek ez duen onartzen hor faiatu duenik. Eta hirugarrena da, nola sistema batek ez duen onartzen hor faiatu duenik, nolabait, bentsa bat, eremu publikoan agertzen dituen argumentazioak eta izena ez ematearena, eta nolabait, holako baldintzapenezko egoera baten jartzen duen erreakziorik edo erreakzio feministarik neurri batean gerta ez dadi, ez auspotzeko bezala. Oso kuriosoa da hori gertatua. Eta, sakonean kasu horretan eta emakumeen indarkeriaren kontrako kasu guztietan, hau ni baino aditu handiagoa badaude eta hobeto esplikatu lezaketela, baina igual bi arrazoi daude bat, botere hutsezko ariketak dira, boterekeriak dira, eta bigarrena egiten dut egin dezakedalako, impunitateaz egiten dalako, zure intimoan, zure familian, zure kuadrian, zure lagun artean, zure auzoan, zure plazan, zure herrian, zure herrialdean, zure estatuan, zure Europan. Eta deigarria delako, batean tipifikatuta egonda ere, Gasteizkoa gertatu zelako, eta Ipar Euskal Herrian genero indarkeria bezala tipifikatuta ez, baina egoera parekoa gertatzen delako. Deigarria da zentzu horretan, ez da? Naiz eta legislatuta egon, praktikan, ze puntutan gauden, ez da? Nik uste dut, horre, eta pixka bat, biak eman duzue, ez? Ondo, ez tiroa ondo. Ez, baina nik uste dut, gertatzen zaiguna Ipar Euskal Herrian da, Ipar Euskal Herrian politika feministei dagokionez, edo inkluso, esango nuke, berdintasunaren aldeko politika iragokionez, edo parekidetasunaren aldeko politika iragokionez, basamortu batean gaudela. Ipar Euskal Herrian ez daude protokolori, ez dago tipifikaziorik. Ez dira zenbatzen feminizidioak beraiek esaten dituzten bezala. Orduan, kriston aldea dago eta hori adibidez da guk indarkeriaren inguruan egindako aurtengo gogoetan azpimarratzen genuen elementu bat, ez? Orduan, alde batetik dago Ipar Euskal Herriaren egoera berezia, bai? Bigarrena da, eta jarraituta pizkat, Loreak egindako nola fallatu dezake. Alde batetik, ez daudelako protokoloiek, ez daudelako identifikatzeko estrategiak, eta Hego Euskal Herrira etorrita, esango nuke, dauden estrategia horiek inkluso, bukaeran ez direla joaten indarkeria matxistaren muinera eta erroetara, bai? Eta orduan, asumitu behar duguna da, indarkeria matxista sistema bat dela, egiturazkoa dela, eta beraz, behar dituztela egiturazko irtenbideak eta egiturazko planteamentuak eta indarkeria gainera, bukaeran, Loreak aipatu duen bezala, egokitzen den violentzia badela, patriarkatua ere egokitzen delako, eta kontrol sozialerako mekanismoak ere egokitu behar direlako, bai, patriarkatua mantentzeko, bukaeran hori da indarkeria sexista, eta orduan, azterketa komplexuak behar ditugu, eta estrategia komplexuak, baina, bigarren galdera, eta apuntatu dut, baina nola ez den onartzen gertatu dena, baina nik uste dut, ez da onartzen bukaeran, eta horrengatik, zeren ez da onartzen gertatzen ari zaiguna,
badela matxismoa eta patriarkatuaren ondorioa. Guk ez ditugu monstruak, eta hori da guk egiten dugun gogoetare. Osea, ez da besteak eta gu, ez eske indarkeria gure komunitatean daude, gure komunitateko harremanak, bai? Eta indar harremanak eta egiturak eta balioak aldatu behar ditugu, bai? Beraz, ez onartzeak dagoeneko ja erakusten digu, eta oraindik elementu positiboak kokatuko ditu, erakusten ari digu Euskal Herrian bizkanaka, bai, mugimendu feministarei esker eta udalgintzak ere, zenbait lekuetan egiten ari dituen politika berritzailei esker, ari direla bi modelo eraikitzen indarkeriari aurre egiteko. Alde batetik dago hori, ez gara konturatu, lakra bada, bai, eta bestea, ez komunitate arazo bada, bai? Eta orduan komunitate gisa aurre egin behar diogu, eta onartu egin behar dugu matxismoa guregan dagoela eta gure komunitateetan. Eta nik esango nuke, kriston aurrera pausuak ematen ari direla horretan, eta indarkeria beraren politizazioan, eta hori da 2023a erakutsi egin diguna. Indarkeria izendatzen da, indarkeria salatzen da, indarkeriari aurre egiteko bestelako estrategiak eskatzen dira, feminismoak lortu du, nik sinisten zaitut lelo hori barneratzea, ari gara ere aldaketa batzuke sortzen, bai? Eskertzen da, puntu positibo hori ia esan da gauza beltza dago, eta elkarrizketa honetan galdetegia errepasatzerakoan ere nola egin ukitu azido eta bihurri batekin. Tira, bai, oso azido dagoelako. Bihurria beharko gehiago akaso goza batzuk bihurritzeko. Txamponaren bestaldea esan behar nuen, baina batetik egiturazko matxismo hori, misoginia oldartu hori aipatu dugu, prekarizazio bat inflazioagatik, akaso orain arte bigarren mailako, baina erdi ondo bizi garen kapa soziala izan da emakumeok, ez? Inflazioaren ukitu honi esker, segituan nabartzen da, ez? Gauza konkretuetara, badakidalako askoren egunerokoan baduela pisua eta normala gainera. Oldarraldi judizialak aipatu ditugu aspektuen batetan. Emakumeon erabakitze eskubide oinarrizkoa bada, erditu, ez erditu, nola, eta aurdun geratu nahi ote dugun, ala ez. Gure gorputzaren gainean, erabaki oinarrizko horiek, oraindik ere erabakitze eskubide, garapen feminista esan nahi dut, gauza konkretotara jetxita. Nola ikusten duzu hauzi hau, egia da, halako aldarrikapen, ez dakit, ponposoak egiten hasita, ziur, epaitegietan izango genukela eskuin muturra, beste hainbat hauzitan dabilen bezalaxe, baita hauzi honetan ere, eta estatu batuetako adibideak baditugu, baina herri honetan ondotxo ezagutzen dugu muturreko eskuina, misoginiaz beteta dagoen hori gainera, prest dela, halako edozein ahalduntze baita frenatzeko ere. Ze puntutan gaude auzi honetan, ze kasu honetan ere, festa ezberdinak dauzkagu. Lege, azpiegitura, dute Euskal Herriaren anitza da. Hortan, nola ikusten duzu kontua? Abortu eskubidearen kontua. Emakumeak bere gorputzaren gaineko eskubideak eta erabakiak bere gaine hartzearena, hori prozesu historiko bada eta hori prozesu filosofiko bada, esan nahi dut, eta ez hori bakarri bezik, hori gertatzen da kontestu soziologiko jakin batean, ez? Uste hori gehiago xeatu diteke, baina hori importantea, gauzak ez dira bakarrak, ez dira sortzen bakarrik edo inungo loturarik gabe, baizik emakumearen egoerarekin lotutako errebindikazio feminista bada, ja urte asko, 70ko hamarkadatik gutxienez, abortuarena konkretuki, baina gorputzaren kontrola. Eta hor sartzen da, gorputzaren gaineko eskubidean sartzen da guzia, ez? Guzia, hainbesteraino nun nik esango nuken gizatasuna berreskuratzeko eremu badala. Esateko, Angela Davisen esatezun bezala, feminismoa ez da besterik emakumeak ere gizakiak edo humanoa garela aldarrikatzea, ez? Uste hori dela, ez? Horraino, igual urruti jo nahi zirituko zaizu, baina baina netzak hori da, esan nahi dute. Humanoa da zure buruaren autodeterminazioa, zure buruaren eskubideak, hori zuri aitortua izatea eta zuk hori praktikatu ahal izatea, ez? Eta horre mugak barin badaude, esan nahi du beste batzuk baino,
humanitate gutxiago duzula. Osea, gutxiago zarela, eta, bueno, abortuaren legera etorri da, kausistika diferentetan gaude, eskuin muturraren adibidez orain Europako hauteskundeetan sartuko garela, eta bueno, mehatxu erreal bezala ikusten da, ez? Europan ze indar gailenduko den, ez bakarrik muturreko eskumak irabazi edo agian irabazi ez, baina baizik eta bere marko ideologikora beste hainbat lerratzen direlago, eta azkenean boterea iritsi gabe, baina hegemonikoki azkenean boterea praktikatzen dutelako, ez? Beraien ideien bitartez. Eta uste dut, borroka hauek diela konstanteki berritu eta konstanteki aldarrikatu behar direnak, ze arriskoa beti hor dago, ez? Ematen du lortzen dela eskubide bat, eta bueno, lortu da, idatzi da, legeak jaso du, bideak jarri dira, praktikatu dadin, gero beteko dira, ez dira beteko, hori ere hala da, ez da idaztea nahiko, baina ez hori bakarrik, baizik eta berriro argumentatzera behartzen gaituzte, berriro eztabaida irikitzen digute, berriro esplikatzera, berriro esana dagoena, idatzia dagoena, bizita dagoena, esperientziak esana duena, eta erabakia dagoena berriro ere plazan jartzen digute. Eta hori Euskal Herrian ere ikusten da. Eta netzako azpimarratzeko edo oso kontutan izatekoa da, baita ere, edo gutxienez ez aztutzeko, ez esaten gehiengoa da nik ez da gutxiago, ez dakit, baina da feminismoarekiko eta emakumeen eskubidekiko erresistentziak. Eta hori, nik uste egunero ikusten ari garela oso urrutira joan gabe, ez? Eta, bueno, hori da tesitura, hori da egoera, ez? Borroka berriak, aldarrikapen berriak, baina zaharrak ezin abandonatu edo ezin emantzat jo, lortu ditugu eta hor daude, baizik zaharrekin aurrera eta berriak inkorporatuz, ez? Lehen denbora aipatu duzu, denbora indarra eta hori ere gai feminista bada. Hori dana ere egin behar da, eta gainontzeko guztiaz gainera, ez? Eta uste eta oso importante badala. Aipatzen zen duten, hain zuzen ere, egia da hauteskunde ziklo festa batean murgilduta gaudela, orain gainera Euskal Herri osoari badagokio, eskuin muturra, eskuina, kutsu ultrakatoliko sakoneko korronteak, guztiaren aspilatu egiten zaigu, Gazan palestinarrekin gertatzen ari denak ere, zerikusia badu, botere korronte hauekin ere, esaten da ez, etxe zuriak, Bidenek zenolako harremanak, sionismoaren sustraiak non dauden, tira, aspila honetan, egia da, jendearengan, eta horrekoan irakurtzen guen alako asperdura bat ere sortzen ari dela, hain irudi gogorrak, naspila informatiboa handia, fake garaia, zaila da, aktualitatea bera ere behar bezala jarraitza eta Europa hauteskunde hauek bat edo joka dauzkagunan ziurre kalera atera eta galdezka hasi eta noiz diren ere ez duela jakingo askok eta askok eta Europak berak ere ze nolako eskumenak izan ditzaken ere ez. Aipatu duzue, aurreratu duzue, giro berezi honetan, non kokatzen da Euskal Herriko transformazio, garapen, estatugintza feminista hau nun kokatu dezakegu eta aldela ikuspegi baikor batekin ze ez da borraza kontua. Gu berez ez gara eragile feminista bat. Eragile feminista ezan nahi dut halako proposamen modu bateratuan, esan nik esango nuke gure baitan dauden emakume asko badugu eta badute halako proposamen elaboratuak eta justuki hori da gure ariketaren aberastasun nagusia zeren gu jartzen dugu galdera bat erdigunean eta galdera horri erantzuten zaio ikuspegi ezberdinetatik, ez? Eta erantzunez, ez? Ikuspegi ezberdin horietatik goaz eraikitzen halako ibilbide partekatu bat, hizketaldi bat, bai? Baina nik esango nuke, ez da esperantza kontu bat, da konbizio puntu bat, bai? Guk sinisten dugu Euskal Herrian badirela
baldintza politiko, sozial eta maila batean materialak esango genuke, eta materialtasunaz hitz egiten dugunean Loreak aipatu duen bezala hitz egiten ari gara ere nortasunaz, eta nortasunak ematen dizun anklaje eta sendotasunaz, bestelako balore justizian oinarritutako politika eta jendarte bat eraikitzeko, eta ikusten ari gara. Ez dakit, ez da elementu bakarra, baina ez dago, egia da, ez dakit, agian ez dagoela Euskal Herriko lurralde guztietan ez dela modu berdinean kristalizatzen, baina ezkerreko abertzaletasuna, independentismoa, soberanismoa, segun lurraldeen arabera desberdin izendatzen da, dauka agentzia gaitasuna, politika egiteko gaitasun handia, Euskal Herriko sindikalismo abertzale eta independentea trakzionatzen du Euskal Herrian ematen diren borroka sindikal guztiak. Euskal Herriko feminismoa eredugarria bilakatzen ari da. Europan bukaeran saiatzen delako feminismoan askotan gertatu zaigun gaitza historiko bat gainditzen, eta da eztabaidak ez dezatela mugimendua odolostu, eta jarri dezagun Loreak aipatzen duen bezala historikoak diren aldarrikapen batzuk eta kontraesan batzuk erdigunean hemen arerioa eta etxaia handiegia delako, eta hori lehenetsi behar dugulako, ez? Orduan, nik uste dut Euskal Herrian badira baldintzak, gu sinistuta gaude, baditugula proposamenak, besteak beste, feminismoa iritsi delako heldutasun maila horretara, eta beste lekuetan ez bezala Euskal Herriko sindikalgintza edo politika independentista, soberanista, ezkerrekoa, baduelako nik uste dut gaitasun bat trakzionatzeko ere politika sindikal edo publikoetatik. Egia da kontestua desesperantzara eraman dezakela. Nik esango nuke, eta hori da justo guk egiten dugun gogoetan errepikatzen den elementua, beldurra eraikuntza sozialoa dela. Eta beldurra eta desesperantzaren markoa indartu nahi digutela, besteak beste ikusi ez dezagun gertatzen diren gauzen atzean politika zehatzak daudela, eta politika horiek aldatu daitezkela, eta alternatibak egon badirela, ez? Beraz, nire ustez hori da nik uste dut gidatzen gaituen elementu bat, ez? Inoiz baino argiago dugu arrazoiak baditugula bestelako realitate bat eraikitzeko, eta sinistuta gaude, feminismoa iritsi dela heldutasun puntu batetara nun bere proposamenen bidez gidatu dezaken Euskal Herrian eta mundu osoan ematen ari den transizio bat, eta gu sinistuta gaude Euskal Herria izan daitekela halako transizio bat kristalizatzeko eta gauzatzeko marko bat. Gu ere sinistuta gaude. Zalantzia, gustatzen zait gainera bota dituzen gauza asko, ez da, baina eskubide ez da hitz egiten, ez da, batzuk historikoak direnak, atzetik datozenak mantendu, eta berriak ere erakarri eta aurrera egin, ez da, ze garrantzitsua. Amaitze aldera, Kizkitza eta Lorea, aipu txikiren bat egiteko gauza asko daude, txosten horretan lasai irakurtzekoa da, lasai hausnartzekoa da, baina bide lagun izan daitekena aurrera botatzeko. 2024 ari begira bate daki, ze txosten idatziko dan, oraindikan urtea maitzeko eta pasatzeko, onerako eta txarrerako denbora asko falta dalako, baina azken aipu bezala bideo honetan. Talaiarena aldi berean ekarpen asko biltzen ditun topagune bada, emakume diferenteak eta leku askotatik, eta hortik ekarpen bat sortzen da, nolabait baliagarri izan dadin berriro ere mugimendu feministarentzat, baina hortik haratago euskal gizartearentzat. Azken finean oso esaldi igual erabilia, baina aldugun neurrian gure lurraldean eta gure herrian ahalik eta gizarte justuena eta berdinzaleena sortzeko, eta horre egiteko ekarpen bada, nolabait jaso, pentsatu, eztabaidatu,
kontraesanak agerian jarri, onartu, eta bueno, beste emaitza bat eman. Eta erabilgarri izan da dira, hori da helburua, ez? Eta bueno, aurten ere egingo dugu saiakera. Egingo duzu saiakera, eta ez dakizu ez zenbat eskertzen dugun, beste guztiek. Ez, noski. Bai, utzi behar didazue, eta galdera trampa da, edo ez. Txosten mardula, zenbat gizonezko irakurriko ote duten, tira, enplazamendu eta zari garela, segia da, maila filosofikoan aritzeak gauza beharrezkoa da, gizonezkoen plaza izan da baita filosofia ere, eta hor ere emakumeok urratzeko bidea badugu, denbora gehiago behar horretarako ere akaso, zor historikoa izango ote du sistemak berak baita dirutan ere, sartu ditugun denbora ordu gehiago hiengatik, soldatarrakala, akaso kontabilizatzen ere hasi beharko nuke, ekonomikoki ere, zer zeagun, baina galdera trampa da. Eta zen plazamendu egiten diogu gizonezko feministez inguratuta bizi garen garai hauetan, ze mezu galdera bihurria da, baina serioa era berean. Zein da guztionetatik, ze mezu jaso beharko lukete, ze askotan jarrera ere bada kontrakotasuna, defensiba, eta hori gizartean antzematen da. Feminismoa indartzen ari da, misoginea ere bai, naiz eta ez konstientea izan. Milei hautatu dute gizonezko gaztek Argentinan, euren botoari esker. Zein da mezua? Ez dakit, eskuzabala izan daiteke, herrieta egiten duena, zein da mezua? Nik uste dut, guk luzatzen dugun mezua, eta importantea da esan duzuna, zeren agian elkarrizketan zehar iruditu daiteke gu bakarrik gogoeta bat egiten dugula, ez? Eta gu gogoeta bat egiten ari gara, baina gogoeta horren bidez eragin nahi dugu, bai? Eta orduan gogoeta hori modu divulgatibo batean idatzi dugu eta eraiki dugu jendarteari luzatzeko, baina ondoren gogoeta horretatik gomendioak planteatu ditugu, bai, eta gomendio horiek luzatu ditugu bai jendarteari, baina baita ere instituzioei eta bueno, aldaketa sozialaren aldeko esparru horretan kokatu daitezken eragilei. Eta bukaeran egin dugu aipamen berezia gizonentzat jakinda, gizon emakumea izan daiteke ikuspegi bat pizkat binarioa eta guk ez dugu konpartitzen, baina pedagogiaren mesedean horrela egin dugu, eta jakinda lehen esan dudan bezala guk eraldaketa bat bultzatu nahi dugula, ez da besteak eta gu, baizik eta komunitatearen eraldaketa bat, Euskal Herriaren eraldaketa bat bultzatu nahi dugula, baina bai zuzendu gara gizonengan besteak beste iruditzen zaigulako beharrezkoa dutela beraiek ere gogoeta bat egitea beraien posizio historikoaren inguruan. Gu borrokatuko dugu gure posizioa hobetzeko, eta gure posizio subalterno hori mantentzen duen egitura eraldatzeko, zeren hori egiten dugun bitartean Euskal Herri jendarte osoaren mesedean ari gara. Nik uste dut hori ulertu egin behar da. Feminismoak egiten duen eraldaketa jendarte osoaren mesedean da. Baina gizonak zalantzari gabe aztertu egin behar dute eta gogoetatu behar dute beraien privilegio eta posizioaren inguruan eta pixkanaka eraldaketa prozesu batean abiatu. Eta gut aurten ikusita zegai landu ditugu nagusiki bi galdera luzatu ditugu, pixkate arinkeri honetan, ez? Galdera bada isiltasun konplizearena, zeren evidentea da indarkeria matxista aztertu ditugun kasuetan aurten aliantza hori eta isiltasun konplize horren eragina, eta bestea zaintzarekin lotuta zaintzaren ardurari dagokiona, bai egiten aurten galdera horien buelta, baina nik uste dut norabide horretan sakondu beharko dugula, bai? Monobinario, zer izango ote da? Tira, gaur hainbat gauza ikasi ditugu eta eskerrak noski baietz urratsak urrats eta jakintzak ere tarte behar duelako. Those powerful 2,000-pound bombs been used to kill civilians in Gaza.
Civilians have been killed in Gaza as a consequence of those bombs and other ways in which they go after population centers. Ez dakit gero eta gehiago kostatzen zaigun gizona ulertzea, ez dakit noizbait ulertu ote dugun, baina etxe zuria ez dakit dardarka hasi ote den ere, galdera hori buruari ez da ekina? Ba bai, eta Naroak ondo aurreratu dizuen bezala, etxe zurian zerbait mugitzen ari ote da, akaso Biden ez dago hain eroso, bozketak dituzte udazkenean, anere hauteskundeak, Trump aurkari baten batek zerbait esan ote dio, doinu batzuk sare sozialetan mugimendu antzeman dugu, eta baita protestak ere Ameriketako estatu batuetan, ikasleak noski, baita irakasle eta beste hainbat hiritarrekin batera. Destroying every college in Gaza and every mosque, pushing everyone into Rafah and dropping bombs. The blood is on your hands, Biden, we can see it all. And fuck no, I'm not voting for you in the fall. Maurixe, rap puntu batekin, nire beti esaten dizu, gai batzuk ez dira parra egitekoak eta Palestina ere gutxiago, baina edo parra egiten diogu edo delituetan sartu gaitezke. Gabon, Garazi Castaño. Eskerrik asko lehenengoz hemen gurean, baina prestutasunez, Palestina, Biden, ze berri, ze zar, ze amorru. Ba bai, ze amorru eta ze zaila ere intro honen ostean gai honi ekitea, ez? Nik uste dut ere amorrua eta frustrazioa ere askotan tokatzen zaigula aipatzea, badirudielako, Ameriketako estatu batuan, ez? Eta etxe zurian akaso dardararen bat egoten dela, baina askotan ere zarrak berri, ez? Geurean bezala akaso dardara horrek gero zer eragin izango duen, zaila da ikustea, akaso izango duelako eragina hauteskundeetan, baina badirudi momentuz behintzat Palestinako genozidioa eteteko askorikano haindik ez duela, edo askorako ez duela balio izango mugimendu horrek. Netanyahu beste ondoa batean ikusten dugulako behintzat. Beste ondoa batean, bai, ez dakigu hori ere zertan ikusten ari garan. Orain ari garena ikusten dagoeneko da Rafa. Muga guztiak itxiak dagoeneko, denak hor pilatuak, leheno pilatuak bat zeuden Gaza osoan, orain Rafan daude ordenak, izugarrizko basakeria egiteko aukerak, muga guztiak itxiak, ezin da ezer sartu, ezin da ezer atera, eta berei bakarrikan sartu, berei bakarrik atera, berei bakarrik goitik egin edo ez. Zer, egon gaitezke ja izugarrizko genozidioa ari gara ikusten zuzenean, baina hau izan daiteke ja genozidiotik haratago, ja izan daiteke ez dakit munduak esateko, ze munduko hainbat jendea oso haserre dago. Esateko hau gehiagizkoa da, edo ez. Nik uste dut igual orain goiz dela ez, une honetan gertatzen ari dela, baina auskalo hemendik 10-15 urtetara zeitz berri erabiliko dugun, ez? Akaso genozidioa motz geldituko da, Palestinan eta Gazan gertatzen ari dena definitzeko, baina nik uste dut sensazioa dela, ez? Muga guztiak gainditzen ari direla eta akaso segurtasun sensazioa ematen zuten elementu asko ere gainbera egiten ari direla, ez? Nazioarteko zuzenbideaz asko hitz egiten da, edo diplomaziaz, edo ezakite halako harreman geopolitikoen indarrez eta gero ikusten ari garena da, ez? Edo behintzat datorkigun input hori dela, hemen interese ekonomikoek eta interese politiko konkretuek gehiago balio dutela eta muga guztiak gainditu daitezkela, pilatu daitekela 1.000.000 goratik gorako biztanleria eremu txiki batean, akatu daitekela jende hori eta merke ateratzen dela. Orduan, ikusiko dugu, hemendik urte batzutara nola definitzen den hau, zer relato egiten den, eta bereziki ere nazioarteko herrialdeek ere haien jardunaren ze diskurso egiten duten, akaso hortan ere lotxa asko aterako direla, orain ere atera beharko liratezken lotxa asko eta ateratzen ari ez direnak. Akaso haieneak etorkizun batean iritsiko direla, akaso, bate daki. Beno, pixka bat jarri dizuegu, esan dugu pixkat humorez ez dakit, baina rap hau izugarri ezaguna eginda dagoeneko. The NECPA never ended, the colonizer lied. If students' intents posted on the lawn, occupying the quad is really against the law. Eta horixe, rapa entzun eta ekine dantzan ikusi etileia rapa, hola, amorruz badare, ez da ekine, zer da rapa hau? Ekine horiekin gezurra egin ditu? Ze rap estilo zen hori. Eta bai, rapari buruz hitz egingo dizugu gaur, eta aitortuko dizugu pozik gaudela. Kolpez kolperen
Laureun saio, astaurukoak berron honezkero horregatik zorendu gaituzte, ez. Baina, rapa azpidatzi dugulako bai, naroa. Euskaratu egin dugu, rapa euskaratzea ez da ariketa erraza izan, baina zenbait fakte polis ez genekin nola itzuli bai, hori bai. Baina, tira, rap hau, gerorago ere aipatuko dizuegu ze, zer esan handia ematen ari da, besteak beste, musika industrian oraindik ere hots asko ez direlako altxa, eta besteak beste, judutarren protagonismoari bide ere eman diolako, zenbaitzuk badiotelako behintzat judutarrek badutela giltza sionismoari aurre egiteko, holokaustua argudio gisa ez erabiltzeko. The blood is on your hands, Biden, we can see it all. And fuck no, I'm not voting for you in the fall. Undecided, you can't twist the truth, the people out here united. Never be defeated when freedom's on the horizon. Yet the music industry's quiet, complicit in their platform of silence. Begiak itxi, edo belarriak, edo ahoa ez da, baina honez zote du kosturik, ane. Amerikarrak kontziente direla Trumpek barne politikan egin dezakeen sarraskia. Eta orduan asko agian, sudurrarekin tapatuta, Bidenen alde bozkatzera joan daitezkela, eta hori berak badaki. Baina Amerikako Estatu Batuen eta adibidez Israelen arteko harreman estuak Netanyahuren gobernua gainditzen du, ez? Estatistikak begiratzen baldin baditugu, Israelek dirutza jasotzen du ez bakarrik lobi zionisten partetik, baita Eliza Evangelistaren aldetik ere. Agian Eliza Evangelistak diru gehiago ematen dio Israeli lobi zionistek baino. Eta tentakulo horiek guztiak nolabait desegitea oso konplikatua izango da Amerikako Estatu Batuetan. Eta nik uste dut txuri supremazistak Israeli eraso egiterakoan ere haiek erasotuak sentitzen ari direla. Eta orduan, barne eraso bat izango balitz bezala erreakzionatzen ari dira kontu guzti honi. Barne eraso bat baliz bezala ari dira erreakzionatzen guzti horrekin ez da? Bai, Garazi? Bai, eta nik uste dut horrek ere baduela lotura, ez? Aipatzen genuen kontu hori hemendik 15 urtetara nola eta ze diskurso egingo duen ere herrialde bakoitzak. Nik justo euki nuen aukera Berlinen izateko azaroan, justo urriaren 7tik astetxo batzuetara, eta egia da asko inpaktatu ninduela kaleko paisaiak ere erreakzionatzen zuelako oso modu konkretuan, ez? Eta holokaustoaren inertzia horietatik tiraka, sionismoaren defentsa sutsu batean errotzen ari zirenaren sensazioa, noski hau, turismoa egiten eta turista posizio horretatik abiatuta, noski horrek matiz asko eta motxila asko dituela bere gain, baina nik uste dut Alemaniak ere posizio hori markatu izanak hasiera-hasieratik ere sortu duela gerora nazioartean beste herrialde batzuentzako oztopo, ez? Eta horrek ere harreman diplomatiko horietan eragin duela, baina mugak ere gainditzen ari diren heinean, nik uste dut arrakala batzuk ere uste baino handiagoak bihurtzen ari direla zentzu horretan. Arrakala horiek handiagoak baino izugarrizko zulo egiten diran da batzuk zulo hortan sartzen diran. Ane Irazabali berriz ere galdezka. Azken finean zeinek dauka giltza kontu honetan norbaitek giltzik badu? Argi dagoena da pazifismoa Amerikako Estatu Batuetan bakarrik aktibatu dela klase ertain zuria akabatzen hasi diren. Lehenago ez, eta hori errealitate bada. Eta orduan, nolabait Vietnamgo gerraren bilakaera aztertzen dugunean, hori argi dago. Orduan, zeren semea edo alaba da pazifismoa? Mobilizazio txuriarena esaten, ez dituzte gureak akabatuko, besteak akabatzen dituzten bitartean ez aigu axola, baina gureak ez. Gero horrek beste hainbat korronte mugiarazi zituen. Baina kasu honetan, Palestinaren kasuan, nik uste, eta ikusten ari naizen esperantza bakarra dira Amerikako Estatu Batuetako judu antizionistak, ez? Azkenean ez nire izenean lema, herrialde zabaletik mugitzen ari direnak eta xaxatzen ari direnak. Eta esaten ari direnak, Israelek ez nau ordezkatzen. Eta hemen, hau zuek adiratzen nahi duzuena, baina askoz ere aberatsagoa da. Eta kontraesankorragoa. Eta argilun gehiago dituena. Eta nik uste dut, testuinguru horretan, Amerikako Estatu Batuetako judu antizionistek egiten ari diren lana izugarria dela. Gero, politikoki ondorioak ikusiko ditugun ala ez, nik uste dut goizegi dela oraindik.
Eurovisión, ez barkatu, boikot Eurovisioni, ez da, eta hauxe Eurovisionen kanpoan ikusten genituen irudiak, eta barruan ere, haserreak egon dira, baina badakizu, hemen batzutan Espainiko erregari txistu egiten zionean musika altu jartzen duen bezala, antzeko gauzak egiten ari omen dira, ez da ekina? Bai, eta Eurovision porrokatua gara. Lehengoan entzuten nion kazetari ezagun bati, ez dugu promozio doakorik egingo, hazen olakoa montatu den, esku muturrean, jatorri palestinarra zuen partaide suediarrak palestinar ikurra zeramalako, diskreto, etzuen pankartarik atera, zensuratu, Irlandar partaidei izkribu zeltak ere kenduarazi, elkartasun mezu, izkutuak zirelako, eta Espainiak bidali zuenean alako txikilikuatre bat, plastikozko gitarra batekin ezen ezer pasa. Ane Irazabalek analisi osoa entzuteko aukera baduzue geure webgunea atalean, ekitaldi politikotzat jotzen zuen Eurovision, Israel gonbidatu gisa, Israel estatu europar gisa normalizatua dagulako, eta tira, gero begira ze saltxa perrexil izeneko irlapusketa batekin. Israel badirudi Europa dela, ez? Ez Europaren parte edo Europa Israel da. Tira, bai ez naiz gehiago naspilatuko naroa. Garazi, esan zerbait serioa, mesedez. Eurovision zalea zera? Serioa. Aitortuko dizut nintzela. Txikitan ilusio handia egiten zidala. Baina txikitan estamentu bat zan etxe guztietan. Claro, txutxak erosi. Nire txikitan da zure txikitan akaso berdina dira, Eurovisionek edizio asko izan ditu. Baina nik ustez konstante bat dela, ez? Oraindik parranda botatzen ez dezun egunetan, eta gara joietan, txutxak erosi eta gurasoekin Eurovision ikustea. Gerora, Twitterrera pasatzea. Eta Eurovisionen aferan egia da, ekinek esan duen bezala, ematen du Israel, ez dakit, Europa erdian kokatu da dagoela, hori saldu nahi digute. Nitzake bate harrituko, beste Eurovision ere Israelek irabaziko balu aurten, Ukrainiak irabazi zuen bezala, joko politikoa dalako azken finean Eurovision, ezta? Eta hori eta gehiago azpimarratu beharra dago. Ez dira ezagizen gitarrak egin beste, ezagizen mozorrokin, beste orain denak hitz egiten batzuik galtzak katramiliatua eratu zitzaizkiola ipurti erakutsiz. Azken finean, joku geopolitikoa da, ez da Eurovision, eta hortara jokatzen dute. Batzutan mai jolas itxura ere hartzen du, ez? Gero jakin badakizulako zein herrialdek emango dizkion 12 puntuak zeini, harreman guztiak hor mai gaineratzen dira, baina gustatu zaitekinek esan duena, ez? Guztiz normalizatua dagoela Israel Europako txapelketa bateko partaide izatea, eta hori da afera, ez? Israel estatu bezala zentzu guztietan dagoela normalizatua dago Eurovisionen, baina normalizatua dago ere estatu, ez? Rigorezko estatu bezala zentzu guztietan, aldiz Palestinar herriak oraindik ez dauka aitortza horri, ez? Eta hori da, pixka bat metafora edo irudi bat, erakusten duena ere, nazioartean eta kasu honetan Europan zer nolako zilegitasuna eman zaion halako proiektu bati, ez? Guztiz oinarri genozidetan eta etnozidetan oinarri duen estatu bati. Baina, nik uste beti dela interesgarria, baina pixka bat ere pena ematen du, ez? Osea, benetan eskumutur bat dela bizitza honetan Eurovisionek uzten duen tarterik iraultzaileena. Horrek ere, Eurovision bezalako txapelketaren ikuspegitik, ez dakitzen bat mezu bidali daitezkeen kanta eta ikuskizun horien bitartez, bestelako tematika batzuk ikutzen, ez? Ustuet gai LGTB-ak adibidez onartuak daudela normaltasunez, arrelako keinoak, ez? Baina aldarrak baldin badira? Nola da? Pinkwashing, greenwashing, smashing pumpkins, oiek jatorra dira. Hor dagoela, jokoa zer apropiatzen den eta zerrez, eta gero eskumutur txatxu batek edo tatuaje txatxu batek zer egin eduki dezaken, eta berriz ere lotxak pizten dituela, baina zenbaterainoko lotxak. Eta guzti hau, aintzat hartuta gainera, lehen aipatzen genuen datu ez da, 600.000 haur pilatuta dela Rafa muga igarobide horren ondoan, hor pilatu dituzela, dena txikitu, eta erlojupean daudela, zer gertatuko ote da datozen orduotan. Aktualitatea zidoa, ezoiko ukitua, baina mugarri batean bagabiltza, aurrera begira zer gertatuko ote den. Egia esan da, beldurtzekoa bada, sarraskiaz haratago ez da.
Bai, hoxe, eta hoxek bilduma bat egin dugu ikusteko hori, sarraskiak aurrera darraiela eta hoxek. Eta hau ikusi dugun irudi bilduma gordina, baina egiazkoa azken finean ez da, konparaketa guztiak egiazkoak direlako. Eta orain Palestinaren aldeko ekimen ugari ere ikusten ari gara Euskal Herrian, eta orain protagonismo ere ikasleek eta unibertsitatetan ikusi ditugunak antxe ere zuzenean. Udane Arbeo gure lankide izan da kanpaldian beraiekin, eta gauza asko ekarri dizkigu. Hego Euskal Herriko Unibertsitate Publikoko ikasleek Palestinaren aldeko kanpaldia ostiralera arte luzatzea erabaki dute momentuz Israel-Palestinan egiten ari den genozidioa salatzeaz gain Palestinarrei beraien elkartasuna adierazi nahi izan diete. Ikusita Palestinan dagoen egoera, Israelgo estatuak Palestinarren aurkako genozidio bat aurrera eramaten ari dela eta baita ere ikusita mundu mailan ematen ari dela ikasle mugimenduaren eskutik erantzun bat, bai ikasle abertzaleaketik iniziatiba hartuta planteatu dugu baita ere Hego Euskal Herriko unibertsitateetan akanpadak egitea. Batetik, Palestinar herriaren askatasuna aldarrikatzeko eta bestetik Palestinar erresistentziari eta mundu mailan mobilizatzen ari diren ikasle guztiei gure elkartasuna adierazteko. Hartu genuen atzo erabakia luzatzeko, batetik jendearen harrera eta borondatea nahiko egokia izan delako eta bestetik ikusten dugulako sarraskia egunerokotasunean gertatzen ari den gauza bat dela eta beraz egunerokoan erantzun behar diogula. Adibidez, beste eren egun Rafa bombardeatu zuen Israelek, bertan egondan milioi bat palestinare errefuxiatu. Testuinguru honetan kanpaldia ostiralera arte luzatzea erabaki dute, eta aldi berean EHuri Israelgo estatuarekin dituen harreman guztiak etetea exigitu diote. Duela ja denbora bat EHuri exigitu izan zaiola harremanak etetea eta haren erantzuna ez da inolaz izan benetan harreman horiek etetea, baizik eta hori exigitzen ari ziren ikasle antolatuak kriminalizatzea eta egiten sektore desberdinetatik egiten ziren aldarrikapenei entzungor egin die EHU eta errealki ez ditu benetan harremanak eten. Palestina aske izan arte borrokan jarraituko dutela adierazi dute. Ikasle abertzaleak antolatutako kanpaldiekin bat egin dute besteak beste LAP eta Estela sindikatuek, Erne Gazte antolakundeak eta Ikame ikasle mugimenduak. Garazi, konta iguzu, zer unibertsitatean, ze giro? Nik duela urtetxo batzuk utzi nuen atzean unibertsitatea, baina egia da poztekoa dela, olatu hori ere gure kampusetara iritsi egin dela. Forma batean edo bestean, egia da beti gero konparaketak edo alderaketak zaila dela, Estatu Batuetatik sortu den olatu hori gero askotan replikatzea zaila izaten da, eta zorionez Euskal Herrian ere bestelako erantzun dinamika batzuk ere martxan jarri dira, baina uste dut unibertsitateetan presente egon bartzela, pixka bat denok bagenuela alako sensazio hori bereziki
duela urte batzuk utzi dituelako atzean ikasketak, baina egia da adibidez orain kazetari bezala bai egokitu zaidala sentitzea lehenengo aldiz, eta ez bezala bakarrik kazetari bezala, baizik eta gazte bezala, gerra aro batean, ez? Gerra aro berri batean bizitzen ari garela, eta kaso gure belaunaldiak eta bueno, orain ikasle diren belaunaldi horiek ere bai, seguraski lehenengo aldiz beraien memorian hiltzatuta geldituko diren irudi batzuk jasotzen ari direla, eta garrantzitsua dela horri ere erantzun bat ematea, forma batean edo bestean, molde batzuk erabilita edo bestelakoak, baina nolabait orain arte gure aiton-amenen edo gurasoen diskurtsoak zirenak ez edo kontakizunak berdin zait Vietnameko gerra edo ze irauntza, baina lehen pertsonan bizitzen ari garen gatazkak direla hauek, eta etorkizuneko kontakizun horretan ere garrantzitsua dela, eta bereziki politizaziorako elementu bat ere izan daitekelako, kaso beste borroka batzuetatik aktibatu edo ez den jendea, gai sensiblea den heinean ere, jarrera antimilitarista igual bazen zerbait baztertuagoa gelditzen ari zena, eta zoritxarrez aktualitateak ekarri gaitu ere berriz puntu horretara, ez? Ziklikoa. Ziklikoa, ez da, dena esaten da txerra eta ona, baina dena ziklikoa bihurtu ohi dela. Eta badira mobilizazio gehiago ere, hau etxe ikama. Ezinbestekotzat jotzen dugu hilabeteetan zehar eta bereiziki astelehenetik hona abiatutako protesta ekimenei jarraipena eman eta beste pausu bat ematea. Horregaitik hurrengo astelehenean maiatzak 13 eguerdiko 11etan paroak deituko ditugu Hego Euskal Herriko ikastetxe guztietan. Honekin batera, eguerdiko 12etan mobilizazioak egingo ditugu eskualde buruetan, zein hiriburuetan. Eta dei egiten diogu hezkuntza komunitatearen osotasunari zein herritar orori hauekin bat egitera. Guna ziua edo kaixo errumanieraz, Martxelo Otamendi jauna, Errumanian zabiltza, ez da? Ze Eurovision ikustera joan eta desbiatu edo nola izan da? Midaseko batzarra haukagu, urterako batzarra haukagu, herria Midaseko kidea da, Midas da Europan argitaratzen diren egunkari minorizatuetan argitaratzen diren egunkari batko elkartea. Eta Errumanian gaude baino, hungarierazko minoria baten egunkariak akordiatuta, eta aurten tokatu da hemen, baina beste urtetan beste leku batean. Eta kontatuz, zurekin hitz egitea besteak beste, badakigu Kataluniaz maitemindua zaudela, Katalunia dela zure bigarren herria, hauteskundeak ditugu hementxe, ate joka dagoeneko, eta zer nola aurre ikusten duzu egoera, Martxelo? Egoera interesantea da, ematen duen kizautzen arabera Illa Sozialistak irabaziko duela, eta horre dudondiena da, bigarren zein geldituko lehen. Gubiran izan hartan geldituko den eskerra, edo Juz, badiru azkeneko txizkoetan Juz goiti dijola, Juz goiti balin joan, segun zein den aldea Illarekin, eta segun zein den Juzen aldea eskerrarekin, eskerrak zaldiago izango luke akordeo atitea Illarekin, sozialistekin. Ikusi beharko da, oraingo zenbaten duzet, baina zibilaristen batasunak edo poto elkartzeak, poto batuketak, zerreku batuketak emango duten gehiengoa edo ez, orten gainera bado nobedade bat, Alianza Catalana deitzen den alderdi transmilitar eta independentista bat, zorionez duken Euskal Herrian horrela aukerarik ezakagu. Eta arduan, oso irikia dago, ikusi behar da, lehendazik, ari behar dena da, zibiranistek haien artean ematuten gehiago da. Ematen balin badute, zibiranistek artean irabazleak hartuko duke gobernoaren ardura, eskerrak edo Juzek. Eta ez balin bada ala izaten, ez balin badute bat egiten, ez balin bat egiten. Batzuta ere, ez badute gehiago ematen, ez Juz, eskerrak, KUP eta Alianza Catalana hartuta. Hori horrela gertatzen balin bada, ordu zeugazki Illa ziko litzateke, Illa irabazle, bera ziko litzateke bilerak egiten, eta ikusi barko da zinko gobernoa zendik eskatzen du. Eskerrak errezago dauka, gobernu osatzea de gutxienez zinpezpidura erraztea, bigarrenak gelditzen bada.
eskerra hirugarrena gelditzen bada Junts bigarrena geldituelako, eskerrak zailan bitzen duluko operazio. Eta gero ikusi behar da ze diferentzial egoten Hilaren eta Puigdemonten artean. Alegia, sozialistak eta Juntsen artean. Alde hori izko txikia balin bada, Puigdemont animatu liteke, osartu liteke lehendakaritza aurkeztera, barko lituzke eskerraren botuak, zakupenak. Alianzaren botoen pila litzake joango, ultraskunterra dielako, bez eta independentzia zalak izan, baina ez ditzako egin bila joango, eta orduan liteke beto gurutzatuak, konzeptu bat hori nosko ebentzen dara Katalunian, ez? Gehiengoak ezin dira osatu daudelako bi ardatz eta bi beto gurutzatu daudelako orduan. Eta ezkoa da komentatzen hauteskundeak errapublikezkara, baina hauteskunde aukeratzen izan zara konpontzen. Zer berez, maitzak berdina balin badira, beti infinitora bitarten egin liberko lukete hauteskundeak aurrera zen. Bueno, itxe barko da ikante gaur arte, itxe barko da zagartatzen den, baina ez ezagun aztertu abertzaleen arteko sobresnen arteko elkarlan bat eta horrik egingo alternatibo bat. Zuzen ere, Juntzen eta Eskerraren baturak kupekin batera eserreko gehiago izango lituzke sozialistak eta komune bat. Ordu gehiengo bat osatu liteke hor. Erraten da, harremana oso txarra dela Juntzen eta Eskerraren artean eta Eskerraren da Juntzen artean gautuzunarko dute harreman txarra horren gainetik akordio bat egizeko altasuna baten. Orain arte eduki dute haiek daukatamen lagun bat grabatzen kazetari katalan bat dauden grabatzen izketan egira izukiraktean. Hori ikusten dolok haiek da aukera luketen orain arteko harreman txarro hori baztertu eta bere herriaren aldeko lan bat egitea eta astea oso modu serioan orain arte eduki duten jarrera labantzale hori alde batera utzi eta akordio sendoak egiteko. Bueno, txarbilizateke herritar asko nahiko duketena azkeneko markada honetan, bere horiena eman duten herritar asko ametsa ez. Herriro itzultzea 2014-2015 elkarran zitxora alderdi politikoen artean eta zibiltzea sestran dabiltzan bezala orain buruzagin politikoa. Bueno, beraz, elementu asko daude, osagarri asko daude, igande gaua bitarten ez dugu zozer argituko eta igande gauak ez dugu den argituko. Igande gauak emaitzek ez duten den argituko, lehen zan aipatu ditudan beto gurutzatu horien ondorioz, akordio asko oso zaila dira. Martxelo, zure analisi horregatik, Errumaniatik gainera zuzenean, beraz, mila esker muxu bat eta esandakoa Kataluniari begira egongo gara igandean eta Martxelok ongi esan duen bezala, ez da bakarrik igandean gertatuko dena izango, hemendik aurrera egun eta aste fuerte xamarrak datoztelako Kataluniarentzat eta Katalundarrentzat, ez da garazi? Bai, hau ere zikikoa da, kasu honetan ez gure etxea, baina hauteskunde hitzordutik hauteskunde hitzordura joaten ari gara, eta egia da, Martxelok maigaineratu ditu. Astelehenetik aurrera maigaineratu daitezke mehatxu horiek blokeo egoera hipotetiko horren mamua berriz dagoelako maigainean. Eta, behintzat, kanpaina egia da, kaso amaieran piztu dela, kasu honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gertatu zen moduan, akaso beste elementu batzuengatik, baina berriz ere, Espainiar estatuko politikagintzak nik uste dut behintzat kanpotik jarraitzen ari ginen ontzat estalizuela apur bat, ez? Pedro Sánchezen pit stop hori edo hausnarketa tarte horrek itzalizuela pixka bat, eta orain berriz maigaineratu direla in extremis azken elementu asko. Eta ikusi beharko ere, Martxelok ongi esan duelako, igandea gauean emaitza batzuk aterako dira, astelehenean horren diseriketa egingo dugu, baina ala nola nik uste dudalako luzerako ekarriko duela horrek ikamika, eragina izango duela baita ere Madrilen, eta ikusiko dugu horrek ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako parlamentu osaera horretan ere kutsua duen edo ez, ziurraski zuzenean ez, baina nik uste dut testu ingurua pixka bat nasiko zaigula denoi giro honetan, hainbeste bozka, papeleta eta akordio eta negoziazio artean. Ikusiko dugu. Eta orain, analisiarekin jarraitzeko noski gure toke bihurriaren faltan eta esperoan Ekil doktorea.
Tarararar, erreakzio bat mesedez, txalo batzuk, naroa garazi zer iruditu zaizue. Aktualitatea adirazteko besterak daudelako. Bai, eta mudantzan jartzeko ere bai, eta uztailari begira jartzeko ja segidan ere bai. Helburua azkarra, Sanferminetako kartela aurkeztu da. Gauza garrantzitsuena urtean zehar, Talaia Femen ondoren, Sanferminetako kartela. Gaiteroak aurten omen du protagonista, baina gure omenaldi txikia egun luze horietan zehar, ordu askotako egun luze gau horietan zehar, arropa zuri horiek nork mantentzen ote ditu zuri. Ikusgailua dantzan jarri dugu, baina ziur emakume asko ere ibiliko direla hainbat kontutan, tira, aktualitateak alaxe ekarri dugu astea. Zer gehiago, bai, Gaza Love azpian hartu dute tankeek. تلك قضية وتلك قضية كيف تكون ملاكا أبيض يبقى Eta badakizuen Nazio Batuen erakundeak baduela halako giza laguntza. Hondamendia aspaldi hasi zelako Nakbarekin duela 75 urte Palestinarren kasuan, baina berau ere erasotzen hasiak dira, baina hori aipatuko dizugu rap hau entzun eta gero. Every mosque, pushing everyone in the Rafah and dropping bombs. The blood is on your hands, Biden, we can see it all. And fuck no, I'm not voting for you in the fall. Eta Macklemore rap abeslari hain ezaguna, ezagutzen duzue? Ezagutu duzue, aste honetan ezagun, rapa gustatzen zaizue? MC, Ice-T, Ice Cube, Body Count, ez? Fuck the Police, Public Enemy. Public Enemy, gauza batzuk bai, eta ezagutza bai, akaso baten kontua ere, bai, baina raplari hau oso ezaguna eginda egun hauetan. Bai, a ber, abantaila izan da, aste osoa dara magulako azpidatziekin, eta ez pentsanik hau banekienik, egun otara arte, nahi izan ezkero badakizue, sartu kolpez-kolpeko TikTokean hor duzu eta abesti osorik, baina abesti honek streaming plataformetan rua deritzon erakundearentzako laguntza biltzen ari da, eta jakin dugu gaina azken orduotan eraso egin dutela, sionistek bertan bilduta zeuela Nazio Batuen erakundetako ordezkariak eta kanpoan sionistak sua pizten. Hau, aintzat hartzekoa, ze kinka berezian gauden. Tira, azkar batean aurrera eginez, abai, sionistak, Rafa Muga bestaldean, jende hilzorian, 6.000 aurra aipatu dizuegu, eta ikusi bestaldeko lotxagabekeria esatea izan daiteke lehenengo urratsa, baina otu zaizkit beste hainbat kontzeptu. Eta adineko emakume palestinar hau, bere etxea nola txikitzen ari diren, eserita, begira, zarre egingo du ba. Around the land of the free, but this generation here is about to cut the strings. See the band TikTok, take us out the algorithm, but it's too late. We've seen the truth, we bear witness. And the children and all the men that you murdered, and now we see how you spin it. Who gets the right to defend and who gets the right of resistance has always been about dollars and the color of your pigment. But white supremacy is finally on blast, screaming free Palestine to their home at last. We see the lies and claiming it's anti-Semitic to be. Eta azkar batean denbora gainera datorkigu lagoazen azkar, bai, aste honetan Ulrike Meinhofen heriotzaren urteurrena ere bai. Bote dakizuen orden, googleatu. Kokapena, Irun, Bidasoa, Avenida Zubia, itxita dago migrazio krisia tarteko frantsesek ez dutelako nahi beste koloreko inorre batez ere jende behartxua, bizi hobe baten bila, naiz eta milioika migrazio kopururen beharra izan sistema usteko ez badakizue. Itxi egiten dira. Bidasoa ez da muga, Pirritx, Porrotx, Marimototx, Nora Zoaz atorra, bai, Ekil doktoreak gaur aipatu nahi dizuena da memoria demokratikoan beste urratxo bat eman dela, Gernika bezalaxe, La Cumbre bezalako tokiak bezalaxe, Avenida ere
zerrenda horretan badi joalako, zergatik? Konpainiz presidente katalana beste horren entregatu zutelako. Denboraren makina. Eta bukatzeko, denbora gainera etorri zego, hainbat eta hainbat kontu bagenituen bukatze aldera. Konpainiz nor ote zen, hau ere googleatu beharko duzu akaso? Telebista kate publiko katalanera jo dugu. Euskal Herrian ez bezalaxe politikaz bestera batera jarduten duten herrialde horretan. Tira, agian pasa egin gara, baina Luis Konpainiz presidentea zeruan, baina bestera batera gaurkoz nahikoa, eskerrik asko gau pasa. Jo sóc en Lluís Companys i em van afusellar. Collons, que fots, Macià, que el cor m'explotarà. Som dos expresidents vivint al cel. Els dos volíem la república, però Espà ni ens va prendre el pèl. Companys i Macià, sóc el guapo i ell l'ancià. Macià i Companys, ens haurien de fer Doncs ja tenim la capçalera, tu. Ei, ha quedat d'ole, eh? Sí, senyor. D'ole, ole, ole. Tampoco creo en la fama, la tierra se queda y la vida se apaga. No creo en el amor, tampoco en tu mirada. Tienes cara de buena, pero yo sé que eres. Ay. Zeona? Txama? Alere, gukera hori, ezta? Euskal musikagintzak ez du mugarik. Zer diozu, ez du mugarik, hau ikaragarria da. Nire pila bat gustatzen zait, bai. Dantzan jarri gaitu, bai. Bai, eta nik uste dut amaitzeko goxo-goxo, baina ja ostiral giroan, berandu da, eta hemendik ateratzen garenean, zeinek dakitzer gertatu. Parranda pixkat egin behar dugulako, baina uda giroa bapatean datorren asterako uria dator, spoilerra egin dizuet, baina uda giroan gaudelako, bero egiten dulako. Aian maiatza airean dagoelako. Amaitzera goaz, Garazi, plazerra. Entzuneko esango ez da, naroa? Albiste txarrak euria dator. Katalunian ez. Euskal Herrian, Euskal Herrian bate berriro egia, baina horretia dauko berde egia da. Baina egin digu pixkat euria. En fin, Garazi, plazerra lehenbizikoz, ateak irikia dituzu, betirako, eta ongietorria noski. Beraz, mila esker. Horrengorako, rapa, korridotun bau, edo reggaeton pixka bat ekarriko dut bestela. Konforme Garazi hitza hartu dizugu. Pixkat da, antza, bueno, en fin. Txiki bat ingo dizuet, Aralarri alako fedea badiote, txamatar hauek. Besterik ez dizuet aurreratuko. Ikusietan utziko dugu. Hortxe utziko dugu, atorra. Mila esker plazerra zuei, behei, eta zuei, noski, zue gabe, hau elitzakelako ezer izango. Beraz, datorren astean, hementxe, eta orain, dantza pixkat egin, ondo pasa egun hauek. Vaya chama al ángel de Ararar, le echa una plegaria para que no vuelvas más. Y me da igual, chiqui, me da igual, mientras tenga mis primos un poquito de fumar. Yepa, no sé dónde se esconde mi musa que abusa y me usa y no sabe dónde está. No sabe dónde va, no sé dónde se esconde mi musa que abusa y me usa y no sabe dónde está, no sabe.